Bueno, para la espalda, Está aquí Xavier, ¿eh? Pero tú cuántas fotos has hecho. muy bien, Porque muy me bien. parece que hace Sí, hace mucho frío, sí. Hombre, no está para estar. Mira, Imanol, que está desconocido. Está muy bien. Desconocido. Nivel. La manta, tírate por los pies. Para adelante. Ponle mirando como.
Pero para el siguiente.
Briko baztan, pinturan, eraberritzeetan, etxe aurreetan eta pladur instalazioan espezialistak. Zura zaharrak lixatzea eta zahar berritzea obran bertan edo lantegian. Isolamendua eta insonorizazioak. Astelehenetik ostiralera urte osoan. Lino Plaza arkitektura, proiektuak eta obra zuzendaritzak, bizitzak, nabeak, urbanizazioak, zahar berritzeak, lokalak, portalak, igogailuak, legalizazioak. Aholkularitza urbanistikoa, konsultak, dokumentu teknikoen garapena eta tramitazioa. Profesionalendako eta partikularendako aholkularitza teknikoa, aurrekontuak, zertifikazioak, obra neurketak, lur neurketak. Eraikinen azterketa teknikoa, eraikin edo bizitzen zertifikazioa energetikoa.
gertatu da. Eta bueno, gu urte guzti hemen erregin esperuan. Urte guzti ongi portatzen. Bai, ez da? Ongi portatu gara urte guzti. Oye, mate, ez baina gora, beginak da. Vale? Eta bueno. Eta, orai bai, ez? Orai bai, entzuten ez. Bueno, bai, nintzen erten, urte guztia igarela ongi portatzen, gaur erregei ongi etorri emateko, eta erregeak ere gurekin ongi portatzen diren. Bai? Ze pentsatzen du denek eskutitzak idatzi dituzuela, zapatak garbitu, eta holako gauzek. Bueno, Melchor, Gaspar, Baltasar, ongitorri Elizondora, arras konten gaude etorri zaretelakoz, ilusio pila bat egiten dugu hemen egotea gurekin, eta bueno, ongi erekituko dugu begiek, ereki bihotzak, eta denek oinukatu behar diegu erregei, ongi etorri Elizondora. Venga, bat bita hiru, ongi etorri Elizondora. Baina orain, ongi etorrean dan behar dizueta hemengo dantzariek, dantzatuko dute aurresku bat, bai, dela gure dantza tradizionala, bai, orduan igual, bai, xutik batu, eta gure dantzariek dantzatuko dute. Oiane, Gazandarra, Mari Ustetu. Biurrik harta bat, kapatzen zuen. Nik ez duen opari materiala. Kapatzen zuen, nire dut, entzun umei. Zitaitu, nola? Entzun umei. Escuchar más a los niños. Ungi dago opari materiala, baina nahi dute, aurre nahi dute gehiago komunikazioa Aitatxo pinta hola, aitatxo pinta matxotik. Hore gaude denak nire konsolas, ordenadores, telebista, ez dugu egiten bizi bilen nago bezala. Gaudela importantia, guretako. Opari behar dute, baina teknologia handi dago, baina gauri bere neurro. Bueno, denek badugu ze ikasi, Aitu dugu zerrandon Meltxorrek. Betze gozoan Meltxor. Baituzu hainbertze opari banatzeko, hainbertze hau daudenen, bakotxak eskatu du gauze bat, nola egiten duzu oroitzeko bakoitzak zer eskatu duen? Igual teknologia ebiliko duzu? No, izke teknologia biltzen dugu,
Baina gu gara magikoak. Orduan beti dugu. Baina teknologia iritzen dugu pizka bai. Ederki, eta bueno, azken galdera, zun mentxot, baduzu adine, ja, Eska Espainiak bazara, bai. Ja, eta etxera nekatzen nola, opariek partitzen edo baduzera laguntza berezirik. Azten dut indarra, nekate duenez igual dira, baina gaude. Badu laguntzale gainera, baina gaur agertik gara gure etxean guztiaten, eta urte bezaleten dugu. Nekatzen gara, baina, bueno, segitzen dugu. Ederki, Mentxor, esker mile, segi, hau nintzurtez gainera. Venga, zuri, Mentxor. Bueno, horre hartuko dugu Gaspar, Gaspar urbildu pixketu netola, itzintxa, guzti ondiok gaudela, bai. Bueno, Gaspar, ongi? Bai, arrazongi. Gauze bat, galdera, galemezeko galderen bat. Horai, eskutitz klasik pila dago, bai? Badire, korreo elektronikoak eta, bueno, zuk zen nahiago duzu, eskutitz digitalak edo betikoak, paperezkoak. Nire hau betiko paperezkoak. Desbena, abestu egiteko demoran, horrez egiteko dela, eta ziren kartak, goizeko egite. Baina hori de teknologia punta, eta entendido zezieto, eta da konstruidea mobile, tablet, Orden badakizue, hartzen dituzte eskutitz klase guzti, baina nahiago dituzte paperezkoak, Orden, papera eta boligrafoa eta... Ale. Bueno, eta bertze galdera bat, Gaspar. Zure ustez, aurrek zer behar dute? Gaurko aurrek zer behar dute? Jostailuek bai, badakigu, baina zerbait gehiago ere behar dute? bai, eta gure egiten eman, karino pixketek gehiago, eduti bakarrik jolazten, eta, bueno, karino gehiago. Eta, uste duzu aurrak, beren tablet, mobilekin, eta izatea kasuekin. Enbada kasu ego ite. Amai, eta aitona eta bona. Aitu duzu, kasutera, Gurasoei aitetxi amatxiri denei kasuin, Mertzena, Gaspar erne dago gara. Eta azken galderazuretako, etxetan badakigu zerbait uzten dizuetela hola, jateko, edateko, indarrak hartzeko. Eta zuen zer gustatzen zaizue guztia etxean. Eta, bueno, zuen eta zuen gamelo egin okusidu zaldiz torrizatela, zuen zaldiei zer gustatzen zaio. Bueno, nire uste dezei, gozpile bat, baina gaudea regimen, eta, claro, regimen dure imargo zerriki gutxi eta berdur ondi. Lego turnoteetara dugu, baina biedu kuditu linea. Egora, kusintu bezala, gauten garello aztukarri, eta hori gazaldi. Gero ezaldi egote deneto. Hartua, belarra deneto. Bueno, badakizue, dieta aiten nahi dire gure erregeak, orden xerriki guti. Litxu pixket eta hori egon. Esker mile, Gaspar, mile esker. Bueno, eta egon Baltasar de Urbiluko zaigu pixket. Zer moduz, Baltasar? Zuretako ere baditu nola galdera bat. Bidaian, egin duzu bidaia biaje luzea. Eta bidaia horretan, gameluak edo zaldiak nola portatzen dire? Lasai edo korrikan? Korrika pizka, hasi luego Carolina Chiqui, los Ponti, la persona se porta, y que la descubre, korrika. Pixka bat korrika, baltzuten prisa etortzeko lizon bera. Vale, eta bertze gazte bat, hola, zu lanian nahi zarela opariak banatzen etxean, bai? Etxe batean opariak banatu, bertu etxean opariak banatu. Noiz bai, galdu duzu zer? Igual, papela edo... Hola, bai, eta, bueno, alguna cosita de carbón, alguna cosa que se ha quedado, que se montaron muy bien, así que... Bueno, pues badakizu, jaso mamitzu zapelen bat, badakizu norena den, Bekatu behar da. Eta azken galdera, zuri ze opari gustatzen zaizu gehien? Zer da zure opari favorito? Porque no lo oía. Los juguetes, de lo mejor, para jugar, estar con los amigos, no estar todo el día con la pantalla, que no es bueno,
los juguetes. Y la ropa, Baztermile, eskandile bat azar, ongi etorri, izan duela. Bueno, ezagutu ditugu pixke gehiago gure erreglak, arras magikoak eta magoak, kontatu dute zer nahi dute, eta hala, venga, orain duzu batera, disfrutatu! Baztan, pinturan eraberritzeetan, etxe aurreetan eta pladur instalazioan espezialistak. Zura zaharrak lixatzea eta zahar berritzea obran bertan edo lantegian. Isolamendua eta insonorizazioak. Astelehenetik ostiralera urte osoan. Lino Plaza arkitektura proiektuak eta obra zuzendaritzak, bizitzak, nabeak, urbanizazioak, zahar berritzeak, lokalak, portalak, igogailuak, legalizazioak. Aholkularitza urbanistikoa, konsultak, dokumentu teknikoen garapena eta tramitazioa. Profesionalendako eta partikularendako aholkularitza teknikoa, aurrekontuak, zertifikazioak, obra neurketak, lur neurketak. Eraikinen azterketa teknikoa, eraikin edo bizitzen zertifikazioa energetikoa.